Arratsaldeon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Hondarribian gara gaurko honetan eta ligako nagusiaren etxean. Gaur estropada eta estropada eremu baita ere oso klasiko eta ikusgarria zale asko biltzen da gainera hemen. Eta pentsa zuen olako asteburua duten. Bai San Miguel ligako estropada, bihar KE ligako estropada ere bai. Hor ere Hondarribia punta-puntan dabil, Castrorekin lehian. Zuzenean gora igotzeko asmo horretan, eta oso asteburu polita hemen arrauna maite duten guztientzat. Eta baita guretzat ere, ea zer ikusten dugun gaurko honetan, abuztuko azken 15 sartu gara eta. Arratsaldeon, Ibon! Baita zure, Mikel. Ea, Gaztañazpi jauna ze kontatzen digun gaurko honetan, estropada eremuak itxuraz behintzat aitzakiarik ez, euria ere iragarrita bagenuen, baina momentuz lasai dugu eguna, hemen, Hondarribi aldean behintzat, eta eguzki pixka bat ere bai, ustekabeko laguna ere badugu. Hori da, oantea azaldu zaigu, eta, esan ezagun, atzo itxaso pixkat ipar-mendebaldekoa sartu zala, baina gaur, egun nahi baino gutxixio daula, haizia bai, ipar-mendebaldetik, eta nik usteet, Auskaldeko kaleak, 3. eta 4. inoiz ona baldin baia, gaur diala, han babesak eixio izango dutelako, eta bestetik, ura gora datorlako, aparteko korrontiak indarrik ez du, eta, eta esan ja, zukondo esan bezala, ja, 15 egun falta jala, jendia daula batez ere, irailari behira, guk nahi baino, zelkapena eta ez duzio nahiko genduken. Argixi amar dago liga, bai goitik eta bai betik. Goitik eta betik, eta nik uste dut, dana nahiko dituzte, banderak irabazi baino pixkat, iraila behira. Eta, Hondarribian ingurun esan, estropa hau ja, 28. Haidiala urrezko bat bizitzen Hondarribian, urrezko aro bat nik uste, eta nahiko dutela, holako egunetan, barre ekinda jarri. 9 garaipen, orain artean demoraldi honetan ligan Hondarribiak lidertzan da oso sendo, eta pentsatzen dut Sara Gandara lankideak lasaitasun handi xamarra izango duela hor, kluetako ordezkarien armaila horretan, batetik gaur emakumeak ez ditugu lanean, beraz ordezkari gutxiago, eta bestetik sailkapenak gauzak argi xamar utzi dizkigu azken estropadetan, eta uste dut horrek ere tentsioa baretzen lasaituko zuela. Zer diozu, arratsaldeon Sara? Arratsaldeon, Mikel, Ibon, eta ikusentzuleak. Lasaitasuna egia esan kirol arloari dagokionez bai behintzat, baina hemen armaia honetan sekulako giroa dago, Hondarribiko zaleak hemen txegitugu, lekua hartzeko prest, eta guk bak, ez estropada guztietan egiten dugula, ordezkarikin eta presidentekin hitz egiteko abaguna izango dugula geroxeago, neskarik ez dago, baina horrek ez du esan nesken lehik ez dagoenik. Izan ere, Gipuzkoako ligari dagokionez, gaur du azken zita han Kolindresen KE ligan jokatzen den azken 3. estropadan bezalase, Kolindresen Kantabrian, handute hitzordu arraunlariek baita ere, eta geroxeago bebai han gertatzen denaren berri ematen saiatuko gara. Hemen giro ezin hobea esan dugu, eta guraldia lagun, Mikel. Momentuz behintzat bai, eta Sara irifartxu ikusten dugu, bera dugu aditua, Ibon, beraz, zaleak eta gu denak itxaro pentsu jarraitzeko moduan. Eta mordoska bildu dira, Eta berdea da nagusi hemen, espero ziteken bezala. Batetik zale lehiala dituelako, herriko arraun elkarteak, eta bestetik gainera gailurrean direlako San Miguelik. Nik uste dut Hondarribia uraparretan da bilela, azken urteotan. Zan dute aurkezpenean iruditzen zait, urrezko aro bat, ari direla bizitzen, aurten jarraian, euren 3. liga 2. jarraian, irabazi dezakete, eta hori kalean antzematen da, ikusi besterik ez gaur, Hondarribia nola zegoen, zaleak berdez jantzita, eta gaur, nahiko dute etxerako bandera, baina bai besteek ere. Bueno, zelkapen aipatu duzu, nola dagoen Hondarribia 148 puntu orain arteko 13 estropadetan, 9 jardunalditan nagusi, Urdaibiak 2 irabazi ditu eta horiok beste 2. Beraz, alde horretatik gauza finkaturik 4. kaiku, hemendik aurrerako estropada dena gainera San Miguelikan zelkapen nagusiaren arabera antolatuko dira, beraz, horrezko txandan Hondarribia Urdaibai Oriotakeko. 2. txandan San Juan, Tirankabo eta San Pedro, Pasaia Galizia, hortxe lehian, eta lehenengo txanda honetan, Astillero, Zierbena, Portugalete eta San Mertolameu. Patroien zelkapenean goian Irakoitz Etxeberria dugu, 17 punturen jabe da Oriotarra, gero 10ekin Aranberri, Bermeotarra, Ormazabal eta Perez San Juan Darrak, eta Zurinaga Kaikutarra. Hori da zelkapena, eta guazen orain Hondarribiko 28. Banderak ematen diguna azaltzera, eta lehenik eta behin Oskale Zosketari dagokionez, lehen kaletik Astillero arituko da, 2. Portugalete, 3. San Mertolameu eta 4. Zierbena, hor duzu estropada eremua,
Bidasoa txingudiko, estropada eremua, Erne bandera txuria goian, eta bandera gorria bera. Hasi da Jaun Andreok, Hondarribiko 28. bandera, Mafresaria hemen jokoa baita ere, eta oso teste mamitsu eta garrantzitsua. Batetik, favoritoei dagokienez, esan beharrik ez dago, liderari, ligako nagusiari, bere etxean, bere estropada eremuan irabaztea, nolabait motivazio borako oso arlo edo gai garrantzitsua dela. Bestetik, tripulazioak eta ikusita, esan daiteke, zailkapenaren goiko puntan ez daudenen artean, entenatzaile batek baino gehiago, erabaki duela gaur hemen Hondarribian, test bat egitea, biharko estropada eremua Portugalete da, bere bereizitasunekin. Oraintxe errepasatuko ditugu entenatzaileek lanean jarritako gizonak, eta badirudi behintzat alde horretatik aurkoak izango duela bai mamua. Az gaitezen astillerorekin, bi aldaketa eta dantza txikiren bat edo dantza handixamar bat ere bai, esan daiteke brankaldean. Bai, eta gauza zelebra egin du. Bi aldatu ditu, estriborrean Ruben Montes eta Victor Manuel Fernández, baina mutilazko mugitu, 5. tostatik espalda estriborretik aurrekalari ezina espalda baborrera, eta babor espalda 5. gora. Aldaketa asko, eta kontuan ardezagun, Mikel, kontxa horretik itxasuan jokatuko duten azkeneko estropada hause dela. Hemen Portugalete zailkapenean azken aurrekoa da, 26 puntu, badirudi playoffeko txartela onerako edo txarrerako haientza dela, eta hemen ditugu lanean, bi aldaketa Angel Gomezek erabakitakoak, eta bata bera, hain zuzen, entenatzaileak, kanpoan dela gaurko honetan Ibon. Hori da, aurreko batean ere ikusi genuen kanpoan, ustailean eta tanak egin zituen, eta gaur estriborrean Arkaitz Olazar ari da lanean, eta baborren, gariko ez babor espaldan. Eta Samertola meuri dagokionez, hemen Enrique Lópezek garbixia mardu, zerrenda, baina orekak, pisuak ematen duten aztertzen ari dela, aldaketa bat egin du, baina dantza ere bai. 3. tostan eta 5. tostan dituen mutilak gurutzatu egin ditu, eta gainera bi bandetan, Ibon. Hori da, mutil bat sartu du, pasaden igandean jokatu etzuena Jose Bogubeta, baina ikusten da, pixkat Enrikek 12. postu horretako zulotik, bariela gauzak eta bilatu nahian, eta nik uste dut kargekin eta mutilak eta trenera horrekatu nahian, 3. tostako 4. gora eta barrari dela. Bueno, eta zierbenan, Iker Jimeno gaur patroilanetan, hortaz aparte beste bi aldaketa ere bai. Hori da, bi aldaketa egin du, Jose Ignacio Rodríguez, eta gero, Jimeno bera, azkeneko estropak Karpinterok egin ditu, eta, ea gaurko honetan, hauek ere erabat irailari begira, eta esan dezagun, pasaden astean Busan galdu dute lanera joan delako, eta azte honetan, Sierra Alonsok, kluba utzi, edo kluba uztera behartu, edo izan dela, eta arraunari bat gutxiagorekin ari direla. Bueno, Juan Zunzunegiren hitzak ere ekarriko ditugu pantailetara zuzen. Momentuz, astillero gaur ere oso sendo eta errenta ederrarekin, eta esan daiteke zierbena bera dugula hasiera honetan Motel Xago dabilen arraun elkartea eta Samertolomeu Portugaleterekin leian. Hemen Zunzunegi jaunaren azalpenak zierbenako entenatzaile eta arraunlaria duzu ebera. Sí, después del fin de semana pasado y eso vemos que si hacemos todo bien podemos tener alguna opción, y en Liga, por muy bien que lo hagamos ahora, no vamos a solucionar nada, y estamos un poco ya pensando en eso. Juan Zunzunegiren hitzak izan dira horiek, eta momentuz esan daiteke Ibon, zierbena 8-9 segunduko atzerapenarekin, 4 minutuko lana, eta modu harrigarrian atzeratu da zierbena. Modu harrigarrian, eta hau arraunzale askorentzako eta guretzako ez usteko bada, ez zierben atzera geratzen delako bakarrik. Baizik eta itxuraz edo denek nahi zuten kaletik, 3. eta 4. kalea eskatzen zuen batez ere jendeak, baina asko ari da geratzen. Zierben asko, ez? Itxurari gabe atzera geratzen ari da. Itxasbera 4 eta 10 izan dugu, eta haizea askorik ez, orain bitin bat ekialdetik, baina hemen 3. eta 4. kaletik, eta ipar mendebaldeko haizearekin, eta hor abantaila badago, portua ere bai, mendia ere bai, eta nik uste... Hori da, marea ere urak gora dator, eta printzipioz teorian, lehenbiziko kaleko iruditan daukagun astillero hori,
kalte gehiago beharko lioke ora kanpora, baina esan dezagun, Hondarribiko estropada eremua dula entrenatzaile askorentzat interpretatzeko zailena, nik uste dut, Hondarribiarrei berariei galdetu, bueno, ze kale nahi duzu, eta horrelaxe auska. Ibaia inguruan denean eta hemen daran hasten denean, ez? Bateko haizea, ondoko itsasoa, badia. Hor da Astillero, post 0-4. Kategoriko buelta eman da. Batek kerari gabe, batere geratu ere gabe. Post 0-8 Portugaletek, San Bertolameu post eta 11, eta Zierbenak post eta 15, luze batean Astillerok Zierbenari 11 segundu sartu dizkio. Eta Meirak berak, 5 segundo, Zierbenari. Hori, ez dakit zerbait gertatu dute den, baina harrigarria bintzat. Eta maniobra ostean tarteak haunditzen Astillero, segundu bat gehiago guztie. Argi dago Astillero probak egiten da bilela. Egun batean ikusten dugu Astillero apal bat, urrengoan Astillero ausart edo beste maila batean dabilen kuadrilla. Eta argi dago, sailkapenean non dagoen badakiela, 9. Hauentzat liga abuztuan amaituko da, gogoratu. Donostiako bandera erostean 2 estropada falta izango direla, baina San Migueligako 8 honenak bakarrik izango direla han lehian, eta gero playoffeko txandara izango dela. Beraz, Astillerok garbi dauka zer dagoen ligan, bete beharreko helburua beteta du, eta orain test bereziak egiten ari da Donostiako banderari begira egon. Hori da argi eta garbi. Garate presidentiarekin pietze egin ditugu, estropada hasi aurretik, eta esan dugu, bueno, uztailean, helburua permanentzia nola izateko lortu ostean, horre egon dela erlajazio pixka bat egotina delakoa, eta orain buru belarri ari direla, zera begira, irailera begira. Jose Manuel Ortiz, lehendabiziko protagonista daukagumen. Zierbena, arratsaldeon. Hola, ¿qué hay? Buenas tardes. Bueno, sorprende un poco ver este comienzo de Zierbena, ¿no? Tantos segundos perdidos ya. Sí, la verdad es que no ha sido un primer vuelo largo y tampoco es que estemos ahora remontando. O sea, no sé, a ver si esperemos que la segunda mitad de la regata sea mejor para nosotros. He estado con Zunzunegui antes de que comenzase esta regata. Le preguntaba por los objetivos de esta temporada, si los habíais cumplido. Y él decía como que le hubiese gustado estar en la pelea un poco más arriba ahora. Bueno, Zunzu es un deportista 100% y entonces a todos estos ya sabes que lo que les gusta siempre es estar un poquito más arriba, ¿no? Como club estamos donde creíamos que íbamos a estar, ¿no? El nivel ha sido enorme y entonces, pues bueno, pudiendo pelear y pudiendo permanecer, pues para nosotros ya es un gran resultado. ¿Dónde está la cabeza, además de hoy en Hondarribia? En el 3 de septiembre a las 6 de la tarde, ¿no? A ver si tienes ese día con un poco de chispa, con un poco de suerte y la puedes entrar, lo que sería una ilusión y acabar la temporada pues de una manera fenomenal, ¿no? Mucha suerte para Zierbena. Muchas gracias. Hasta luego. Beharko dute batipat gaur. Asko galdu dute lehen luzean eta baita bigarrengoan ere, Ibon. Bai, eta hor ikusi dugu infografia horretan, bere kalea utzi duela, eta niretzat modu harri-harrian, baborrera etorrita. Hor, hau zerbait ikusiko zuen, eta kale hortatik ies egin nahian, edo. Eta Astillero badoa, Mikel, segunduari lotuz. Ikaragarrizko errenta lortzen ari da, 3 traineru jadanik. San Bertolameu hortartean, 3. tokian. Eta Zierbena da, gaur bere mailatik behera dabilen kuadrin. Jimeno, patroilanetan gaur, gogoratu. Horraz esan duen Kastanedok, tanda irabazi, eta bigarren txandako, bigarren botaldiko trenerun batiri, aurre hartzea helburua. Eta Meira gaur ere, San Bertolameu, portu ez dutzen. Apenas olaturik, Mikel hemen barrualdean, ondoko itxasorigia bat ere, haize olatua eta bai, baino... Baldintza oso onak lanerako. Kategorikoa. Haize txone normalean behera egingo du, eta markak ere zaindu beharrekoak. Marka ez dago merkea, 19/6/84. Kaikuk 2009an Euskadiko txapelketan. Mereiz eta maraz egiteko. Baldintzak ere bai, haize txonekin ia ezinezkoa. Eta gero, gogora ezagun, markarik gehienak, beti marea puntan egiten direla, eta normalki itxasbera garaian. Escucharme. Zerrenta. En 2 y estamos más. Hemen Portugalete orain. Astillerok porturi 9, San Bertolameu 14. Eta hemen datoz, lan erditan, bigarren ziaboga egitera. Aprieta. Argi ba.
Erdi! Sigue! Ia paladari galdu gabe brankaria. Ona, abante orain. Bederatzi berrogeita malau. Dator Portugalete. Irekiagoa, geratu gabe baino irekiagoa. 0-lau, 10 segunduko tartea. San Bertolameuk 10-0-6. Eta handa Zierbena. Ertetzen diren, 10 eta 14ko denbora hartu diete Zierbenakoei lan erdita. 19 segunduko atzerapena. Astilleroren errenta oso zabala. Portu bigarrena da eta Porturi orain beste segundu bat zertu dio maniobra irteeran. Oso ongi ari da Astillero. Bikain, lan erditan 11 segundu Porturi. Normalean, bigarren erdian, diferentzia bikoiztu egiten da. Horra lur Iribarren. Ahí va final. Ahora ya. En 2. Parada, nos vamos. Listo, Rodri. Go. 1. Ahora va. Sigue. Egia da, Castanedok esan dago. Palada bagoaz. Beste segundu bat ere bai. Baina Astillero hori. Astilleroak, zer egiten duen? Vamos a meter a José Luis González, Meirako San Bertolameuko ordezkaria daukat hemen, arratsaldeon. Hola, buenas tardes. Bueno, por delante de Zierbena, ya es algo, ¿no? Bueno, nos queda el orgullo de ir por delante, de no quedar de últimos y bueno, nuestra lucha era con Portugalete, ya está prácticamente vencido ya la temporada y lo que nos queda es el orgullo de estar ahí remando con los mejores y nada más. ¿Cómo estáis de ánimos? Bueno, bien. La gente, pues eso, ya sabe que la temporada ya está hecha, que estamos prácticamente descendidos. Pero bueno, estamos compitiendo, que es lo que queremos. Estáis compitiendo, pero ¿cómo se llevan los viajes, por ejemplo, cada fin de semana, este último tramo de la temporada? Sí, es difícil porque son muchos kilómetros y cansancio. Y bueno, mientras quedan ánimos y la gente esté ahí y se divierta, que es lo que veníamos ahora, pues seguiremos hasta el final. Pues que así sea, mucha suerte. Aquí, gracias. Gogorra da, baina hori da realitatea. San Bertolameuk badaki zer duen datorren demoraldirako, berriz ere bigarren mailako liga Galizian, eta hori ez da etxantxetako izaten, arraun elkarte guztietan hori oso momentu latza izaten da, momentu kritikoa, etorkizunari begira. Aldaketa horiek gogorrak, gaur behintzat, Zierbenari irabazteko poza izan dezakete. Begira, Astillero arraunean, zeinen zuzen da zeinen egoki presari gabe, ondo etzanaz. Eta kezka bat izango dute, kezka pixkat, gero laugarren kaletik San Pedro eta Orio, hariko dira. Hau ez da matematika, litekeena da, Zierbena gaur estorpa da txarra egiten ari dela, eta kitxo, baina, inbeste galtzea, ez da ekipanik. Astillero egundoko maila ematen ari da, hasi eta bukatu. Eta dagoeneko, itxaso zabalean dira, eta hor ikusten da, begira, traineroaren joana, ia olatu aba, baina ondoko itxaso hondirik ez dagoela, giro oso gozoa arraunerako. Falkari gabe. Hor ikusten dena da, balantza pixka bat egiten duela embarkazioak. Hori, horrezko txandakoek, baborreztir hor egiten duen, dantza txiki hori, puntakoek ez dute egiten. Detaileak dira, baina... Hemen da Portugalete. Goratu, Lur Uribarren azken 3 aste hauetan patroi lanetan. Eta panika falta, horrendik. Hori da. Azaren astean esan genuen, larun batean okazioa izan zutela, eta horrela segarritzen dute. Baina, ez omen dago baztertua, ez? Agian itzultzeko posibilidaderen bat ba omen dago, ez? Diru kontuak ere bai, tarteko, eta, bueno, hor txari da ea konpontzen diren, edo ziren konpontzen, playoffei begira ere hori, sasoian eta motibo da jarrita. Ez da, arraun txarra, Lau horren toza ba horrerako eta hor txebintzen. Bederatzi 10 kilometro, haizea, iparreki aldetik. Eta Astillero erlojupeko lanean. Lehen Castanedo patroiak esan bezala, gure erronka hurrengo txandari begira jarri behar dugu.
ea hoietako baten batzuk gainditzeko gai gare. Portu Samertolameuri orain bai, segunduak sartzen. Dagoeneko 7. Hor Lur Uribarren ikusi dugu, eta azte honetan esan dugu, arraun egin ez duen urtean, ikeragarrizko samorroa izan duela. Barruan, ikeragarrizko berriro ere, arraunean sartzeko eta atzeko txopan joateko. Samertolameu segundo asko galtzen ari da, Zierbana zerbait errekuperatu da, badirudi orain beste maila batean ero, ari dela Zierbena, eta litekena da oraindik Galiziako ontzia gainditzea, lortzea, azken maniobra egin eta gero, ikusiko dugu, 15 eta 23 Kantabriarrentza. Astillero. Haze poza ematen duen horre. Ziaboga eman, eta ikusi besteak oraindik sartzeko daudela. Portuk 13 segundu gehiago, 15 eta 37. Hor nola eman dion agindua, Lur Uribarrenek, Iban Makon, brankariari, arraun ateratzeko. Samertolameuk 15 eta 44, eta Zierbenak 15 eta 48. Ez da tarte handia eta ea Zierbena gaiden. Samertolameuko ontzia pasatzeko, aterka trainerua pasatzeko. Ez da, giro izango, Zierbenako entrenirua. Eta Jimeno ere, hainbeste estropada kanpoan geratu ondoren, berriro sartu eta gogorra. Astilleroren errenta hor da. Ziabogan 13, orain 13-14 Portugaleteri. Hor Kastanedok errepikatu du askotan patroiek poparean agintzen dutena. Erraz eta atzera. Pixka bat motxosea goldu, erraz botatzeko bizkarra. Hor dago burruka orain, 3. posturako. Samertolameu eta Zierbena. 3 segundu, ontzi hoien arte. Carlos Velasco, Portugalete, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Bueno, ez alda, beste itxura bat emanaz gaurkoan. Bueno, bai, poliki gero uste dut hobetzen nahi garela, baina, bueno, itxura hobea ematen badugu, pues, posten gaitu. Sailkapen nagusiari begira, ez du ematen gauza asko jokoan direnik, ez du ematen aldaketa askorik egongo direnik, agian playoffean zeu egongo zaret ez da. Bai, ja duela aste batzuk ja gu playoffeari begiratzen dugu, eta gure helburua pues hasieratik izan da mailari eustea eta hor jarraitzen dugu. Eta playoffaz gainera beste hitzordu handi horietako bat, ez da, Kontxa? Bueno, Kontxako esperantza daukagu, baina, bueno, oso argi badaukagu maila oso altua dela, eta guretzat izango da oso test importantea playofferi begiratzen. Sorterik onena jarri erantzat, eskerrik asko. Ni esker, berat. Hor da erronka bai, playoffean dute erronka Portugaletekoek, eta normalean horrelako lan garrantzitsu bat aurrez aurre duzunean, beste helburu guztiak baztertu egiten dirego. Era bat, horrez dago, bigarren mailako helburura mailari eustea bakarrik, Portugaletek besteak beste maila galduko baluri iruditzen zait, panorama kaskarra izango lukela, kai bat ligarako. Beste protagonista, Francisco Javier Garate, Astillero, arratsaldeon. Hola, buenas tardes. Bueno, habéis cogido hoy la cabeza de la regata y no la habéis soltado, ¿eh? Bueno, creo que hay que empezar a coger sensaciones porque no en vano este era un campo donde hace años era la clasificatoria de la Concha, con lo cual hay que probar cosas ya de cara a ese día 3. De cara a ese día 3 estáis todos ilusionadísimos. Pues claro, hay que tener una ilusión y hay que dar un aliciente a los remeros porque si no, pues la temporada está ventilada en cuanto al tema de quién puede ser el campeón, que todo apunta que será Hondarribia, y los puestos de playoff y de descenso también parece que están claros, con lo cual hay que buscar otros alicientes para los remeros. Hay que buscar otros alicientes. ¿Cuál va a ser vuestro objetivo de aquí a final de temporada en esta Liga San Miguel? Bueno, pues hacerlo de la manera mejor posible, hacer regatas como la de hoy y ver si el día 3 somos capaces de estar entre los 7 magníficos. Pues a ver si es así. Mucha suerte para Astillero. Muchas gracias. Ea ba, asmatzen duten Kantabriarrek. Astillerok bi garaipen ditu hemen Hondarribiko banderari dagokionez 2002an eta 2005an. Astillerok oso urte onak bizi izan ditu, polemikoak ere bai, esan beharra da. Eta hor da Astillero, Portugalete 16ra, Samertolameu 28ra, Zierbena 31ra, Zierbena hurbildu da, baina ezin du harrapatu, traineru bat babesten mantentzen ari da Samertolameu. Hor da Lur Uribarren, baita ere Kastanedo bi patroiak,
eskatu eta eskatu. Eta Portu ondo, errentari eusten, hasieran galdu dute, baina oso serio Portu. Oraintxe behira Portuk, erritmoa nola sarritu duen. Tremendatu. Garbi Astillero. Oso estropada ona egin dute. Eta trampa ederrarekin amaiera. Bai Astillero. Zierbena eta San Bertola. Hogei eta 11. Portugaleten hemen dator. Argi Zierbena, Zerbait errekuperatu du, baina ez dut uste, ez dut uste errapatuko duen. Orantxe, Portugalete, 20 eta 29. Eta azkenik ontzierdi bat, behintzat bai. Bai. San Bertolameu 3. eta Zierbena 4. San Bertolameurentzat 20 minutu eta 40 segundo, 20 eta 42 Zierbenakoen denbora. Eta begira, Portilla. Kantabriako arraunlariak, hankekoen amaiera ziaro ezberdina. Raúl García zaleak agurtzen. Begira detalia Portilla. Agur zuri ere, Raúl, eta Portilla lehertuta, Lerdea Dariola, Baba Dariola, Espainetatik bera. Antenatzailea pozik izango da. Bai, euren espaldi ikusi. Lerdea Dariola. 20-11-42 Astilleroren erreferentzia hor da. Portugalete, San Bertolameu eta Zierbena atzetik. Iragarkiak eta gero, bigarren txandan, lehen kaletik Kabo, bigarrenetik Tiran, hirugarrenetik San Juan, laugarrenetik San Pedro. Jaun Andreok, hau Hondarribiko 28. bandera duzu. Agur bero bat berriro ikusentzule zareten guztioi. Berehala hasiko da bigarren txanda, aldez aurretik esan dezagun, gora bera bat izan dugula eta gurutze gorrikoek eraman behar izan dutela Astilleroko arraunlari bat, Adrian Miramon hain zuzen, Andaluziarra bera Malagakoa, eta dirudienez ez da ongi sentitu, lehen txandaren amaieran, eta gurutze gorriko sorosleak etorri dira, bizkor hartu dute eta eraman dute ontzian, egia zen oso toki egokia dute hemen Hondarribian hondartzan eta azkar asko hori da, orain txari dira lehorreratzen. Dizkiote beharrezkoak diren tratamenduak, egia zen esfortzu handia eta behar bada mutila lehertu egin da horrez. Orain txari dira, hirugarren tosta estrigorran egin du, Arraun Miramonek, hor oatila, kamila jarri dute. Eramango dute? Bueno, ea lehen bailen bere honera etortzen den gizona. Eta aztear da orain bigarren txanda, lehen kaletik Kabo, bigarrenetik Tiran, hirugarrenetik San Juan, laugarrenetik San Pedro. Eta epailen agindutara kokatzen ari dira jadanik arraunlariak eta patroiak. San Pedro gaur ere, bazterretik, aurten uste dut, estropada bakarrak enduta. Gainerako danak, lehenbizikotik edo laugarren kaletik bota dituztela. Hortxe dira inolako arazorik gabe prestaturik. Horentxe. Bandera txuria epaimaitik. Bandera gorria goian, bai! Zast. Hor da Jaun Andreok, bigarren txanda martxan. Hondarribian, herriko 28. bandera jokoan Mafresaria ere bai. Lehen txandan Astillerok markatu du referentzia 20 eta 11. 19 eta 20. Balekoa. Ez da gora berarik irtera ona beraz. Eta San Juan esartu du jadanik branka aurretik. Eta Tiran dagoeneko. Tiran, segundu pare bat galduta. Bai. Minutu erdi batean. Ikeragarria da hori, Arraunketa ere luzeen beraiek ibiltzen dute, eta akaso, badakigu irtera honetan, motxoxea egin behar da ritmoa sarritu eta bat, eta hortik etor liteke akaso, moainakoen atzerapen hau. Hor da San Juan, hasieratik indartsu, gogoratu San Juan zelkapenean, lanean diren ontzien artean indartsuena dela, 89 puntu, Tiranek baino 7 gehiago. Gora begira ere, Kaiku laugarren kokatu da eta 7 puntu ditu. San Juanek baino gehiago kasu honetan. Gogoratu San Juan, horrezko txandako,
Arraun elkartea izan dugula, ligako zatirik gaur 8 handienean. arte, Zarauzko lehenbiziko jardunaldira. Bueno, guazen tripulazioekin, hemen kabo eta 3 aldaketa. 3 aldaketa egin da. Oilokoen artean. Hori da, badakigu Gustavo Vázquezek ez duela aldaketa gehiegi egiten, 2 egin ditu estriborrean, 5. tostan Ramon Blanco eta 4. tostan Mario Brion, dira gaur lanerako estriborrean, eta David Fernández sartu du baborrean, Jesus Silva bere ohiko tostara ekarri. San Pedro orain, estropadaren burua hartuta, San Pedro eta San Juan aurretik, eta Galiziako biontziak atzeraxeago. Hemen tiran, Cambados prestatzaile, eta gaurkoan ere, Jose Angel Cambadosek bere burua kanpoan utzi du, ordezkoen tostan, 3 aldaketa. Hori da, aurrekalaria, batetik Kanosa sartu du, Jesus Hermelo, Tximaluzea zerain utzita, lehorrean utzita, estriborrean David Alfaia, iaz Urdaibain aritu zen mutila, 5. tosta estriborrean sartu du, eta 5. tosta baborrean berriz, Diego Cabaleiro, eta nire iruditzen zait, Cambados bere ere pixkanaka, ari dela kuadrilea bilatzen, eta irailera begiratik. Ontzi bat, garbi orain San Pedro, begira. Hango nola babesetik. aldatzen diren gauzak, Zierbenak estropada kaskarra egindu 4. kaletik, eta orain San Pedro errenta ederra lortu, naiz eta hasieran pixka bat atzean ibili den. Hori da, baina horko babesunarekin edo, akaso aprobetxatu du, da hemen San Juan, hau 4 aldaketa eginda, estriborrean, Igor González, hemen ikusten dugun mutila berriro ere marka postuan, Jon Carrillo 5. eta Murgi Ondo 6. eta baborrean, berriz, Iban Laboa sartu du Joseba Fernandezek, eta horretarako Lehi Ibar, mazta tostara ekarri du. Eta hortaz aparte gainera, dantza pitin bat ere bai, beste bizpairu mutil, tosta ezberdineatik gaur lanean. San Pedro aurretik, ontzi bateko errentarekin baldaren gizonak, eta honek ere aldaketak egin ditu, eta ipagarriena behar bada, urko kortajarena kokatu duela hankeko lanetan istriborren. Hori da, oso ipagarrian niretzat Miguel Iker Aranburuk jokatu ditu estropada guztiak, okerrezpanago, eta zen jarri hanketik, eta urko kortajarena veteranoa Iglesias 2. tostatik 5. gora eraman du, estriborrean eta baborrean berriz, azken aldian desente egiten ari den mugimendua. Errota, Jon Olazarrasti lanean da, eta Aitz Ortiz Aiarra, ziklokrosista hoia, lehorrean. San Pedro, badua pixkanaka. Badua bai, eta San Pedroko protagonista bat ere badugu, Kaian, Hondarribiako Kaian berarekin hitz egin dugu. Hemen txeduzue Manuel Lasartek esan dako. Gure batipat gure helburua izango litzake lehengo asteko Zarauzko estropadako itxura hobetzia. Guk beste maila bat eman egin duen, guk hartu genduen preparazio modu, gu ja pentsatzen gaude Kontxako Selkapen estropadari behira gaude, eta gure helburua batipat 7 postu hoitan sartzekoa da, ezta? Orduan lehengo asteko estropa gelditu zitzaigun, pixkat gazik oso gorputzaldi txarrakin, guztua ez behintzat. Eta itxura hua mejoratzeko esperantzakin, aldaketa batzuk eta egin ditugu, eta ondo ateratzen dira. Manuel Lasarte, sorionak, Manuel, 36 urte gaur. Ezauna. Sasoiko orlanea. Bai. Mutilikera garri indartxua, Manuel. San Pedro, 5-0-0. Begira Kaboren buelta. Begira aurretik Astillerok 5-0-4. Hor dago, San Pedroren lana orain 2. txanda honetan. Eta ze gora berak, Galiziako ontziak atzetik izan ditugu, San Juan aurretik. Eta orain asko aldatu da. Luze bakar batean estropada. Luze bakarrean, ikeragarri San Pedro bera, nola ibili den. Nik uste dut, 2. da 4. kaleak, batez ere joateko, mesedegarriak direla. Behoia orain ze gertatzen den. Endika Perez gaur, patroi. Lurrunduta dugu. San Juan darrekin. Ontziko kamara, iskate penagarria da. Bi ontzi. Ia orain poparean San Juan. Errenta ona da, eta Astillerorekin konparaketa egin da 5 segundu dira, Astillero eta San Juan parean izango genituzke orain. San Pedro nik uste dut irailera begira ere behar duela, estropada on bat urtea. Nik uste dut denok uste baino beto hasi zuela, eta gero hortxe, geratu da 8. lekuan, Pasai San Juan eta Galiziarren atzetik,
eta, bueno, abek irailaren 3 aurretik behar dituzte alakoak. Eta ea beti diogun alibiaren inguruan, bigarren erdia nola egiten dute. Normalean lehenbizikoa aurten behintzat hobea egiten ari dire. Kaboren GPS-a ez dabil, fin edo behintzat ez ditugu haien datoak pantailan, baina ontzia hor da, Bai, hori ez da apartean. Lehen kaletik ari da Kabo eta aurrena ez doa, baina erabat atzeratuta ere ez. Eta begira, San Pedro, barrura ere galtzen ez behintzat. Eta honen itxura bikaina emanez. Lehendabiziko protagonista hemen, Xavier Arraraz, San Juan, Arratsaldeon. Kaixo, Arratsaldeon. Ikusi dugu, ez da, lehendabiziko zeabogan, demorariko okerren amarkatu duzuela, baina poparian orain asmatzen ari zaite. Bai, irtera oso txukuna egin dugu, aurretik jarri gea. Baina, bueno, ez da irtera egin behar, baizik eta bukaera egin behar dagoena, ez? San Pedro pixkanaka aurre hartu digu, eta, bueno, pixkate aldea hortxe dago, ez? 5 segundutan gabiltza. Eta, bueno, oraindik estropara erdia gelditzen zaigu, poparian nola gatozen. Horezko txandatik, bigarren txandara egin duzue, denboraldi bukaera honetan, zen helburu dauka San Juanek? Hombre, helburuak beti izaten dira alik eta honena egitea, ez? Noskiera bastea, bino, bueno, saia badaukagu. Bino, bueno, errekuperatzea, berreuskeratzea, ez? Nola baita horrezko txanda hori izango litzake egokiena. Eta, bueno, guain ja denak badaukagu buruan beste iraileko helburu bat, baina, bueno, hori gaurkoan beste alde batea utzi behar dugu, eta gaurkoan aldak txukunena egitea. Eta gaur ere beste begi bat kolindrezen ez da, neskekin azken, Gipuzkoako azken estropada gau. Bai, hori da, gure neska kantxe daude, eta, bueno, badaukaten aukera gaurko ikurriña hori ere bastea. Sorterik onena, eskerrik asko, Xavier. Eskerrik asko zuei. Biko estropada, arratsaldeko 7etan da. Bueno, hor da, kolindrez referentzia, KE bat ligari dagokionez bihar Bilbo, amaiketeritan, azken estropada. Bilbo iria, prestigio ikeragarrizko garai batean bentsat erlojupekoa. Villa de Bilbao. Hori da, nerderaz, Villa de Bilbao. Izenak euskera eskartzen ez ziren garai harta. Eta ikeragarrizko garaikurra bazen, gu mutiko euskorretan gogoan du, gu gaineko bai, ikeragarria. Juanito Altxerrik eta ekarria ondo gogoan dutura. Bueno, hori bihar izango da, eta Getariarekin batera playofferako zein izango den, beste euskal ordezkaria, hor erabakiko da. Zumaia dirudi. Zumaiak abantaila handia lortu du, ondarrutarren aurret. San Juan sartzen, 3 segundora, ia 40 palan poparian, eta Pasaitarren artekoak gaur, iruditzen zait, ikaragarri gustagarri izango dugula ikusteko. Kabokoen GPS-arekin itxuraz antenak krakatekoren bat edo, eta arazoak. Horretik tartek hautxe ingo du, bati bat urruti dabilenean ontzia. Bueno, hortxe dira datuak, beraz San Juan zerbait errekuperatu da, bai. 3 segunduko tartea, Pasaitarren artean, eta ontzi bat atzerago, oraindik, hau da, lideraren gandik 6 segundora, Kabo eta Tiran. Hemen iruditzen zait, barru alde honetan, dagoen edo egon liteken olatu apurra, lehenbiziko kalean eta hemen barraren ondoan, harrigurtziaren ondoan, gehiago montatze ote duen, dagoen apurra. 5 segunduan, Laurak. Bai, hau ez dago erabakita, oraindik asko falta da hemen. Bizia boga, Amarreko askatu du gaitze. Osori. Anda San Pedro. Kalen arabera doaz, 4-2 bat. Gero irteera. Lehenbiziko txandan berriz kontrako gertatu da, 4-4. 9:54 egin du Astillerok lan erditan, San Pedrok bi gutxiago. San Juanek buelta, 9:52. San Juanek bueltan. Eta Kabok ere bai. Bai. Eta Kabok ere bai. Tiran azkena orain. Nik uste du San Pedro gorain, sarrera baino, distantzia abantaila gutxiagoa duela. San Juanek 9:54, Kabok 9:56, Tiranek 9:57. Maniobra ostean, San Pedro San Juani bat, baina hortxe dira, Kabo 3, Tiran 4. Begira ze ritmo diferentzia, San Juan darrak eta San Pedro tarrak. Beste harintasun bat ikusten zaie, orain behintzat, kanporaga, San Juan darrak. Erritmoa ere, bai gehiago, nabarmen gehiago. Eta tartean Astillero, Astillero oso lan hona egin du itxuraz. Orain konparaketa egiten badugu, Juan etorri bat egin dute, eta San Pedro, Astillero, San Juan, 2 segundutan dira, Kabo ere bai hurbil, eta Tiran bera ere bai, hau oraindik guzti zabali dago. Suso Núñez daukagu hemen, Tiran ontziko ordezkaria inkustore, Arratsaldeon, Suso. Hola, buenas tardes. Estamos viendo una tanda bastante más igualada que la primera, ¿verdad? Sí, bueno, esta tanda a priori con estos 4 puede dar muy buenas regatas, ¿no?
Seguimos ahí en la pelea y bueno, estamos los 4 en 4 segundos e intentaremos esta segunda parte de regata pues remontar todo lo que podamos. Suso, parece que en la general está todo más que decidido y por ponerle un punto de morbo está la pelea que tenéis Cabo y Tirán, ¿no? Bueno, eso ya viene creo que ya desde antes de la primera jornada, pero bueno, siempre te queda eso, el orgullo de, como te decía el otro día, ser el primer gallego. Al final pues va a dar igual, ¿no? Porque creo que los dos hemos hecho buena temporada. Y bueno, ahora las últimas regatas siempre buscando un poquito eso, el ganar la tanda y a ver si suena un día la campana y alguno de esta tanda se puede llevar un trapo. Y en el otro lado de la moneda, la otra trainera gallega, San Bartolomeu. Sí, es una pena porque yo creo que aquí en la Liga San Miguel debería haber más embarcaciones gallegas, un poco para tener un poquito más de fuerza, ¿no? Los clubes gallegos de cara pues, desde la organización de la competición, a poder tener más viajes allí a Galicia para igualar un poco la cosa y bueno, pues una pena que Meira pues vaya a perder la categoría y ahora a ver si las que tienen las plazas en la Liga Gallega se animan y vienen al playoff y bueno, suena la campana y alguna puede ocupar la plaza de Meira. Pues ya veremos lo que sucede. Gracias, Suso. Suerte para Tirán. Gracias. Hortxe dira, Tirán 4 segunduko atzerapenarekin, baina Pasaitarren artean 2 segundu ditugu eta Cabo ere oso hurbil dago. Eta iruditzen zait, orain San Pedro, horziago batik irteeran, kosta egintzaie, baina orain, tartea zabaltzen ari dela, eta Mikel lehenbiziko luzean, orain hor ikusten dugu, hor, arrantza portuan nola izateko, hortik kanpora, hor ireki du lehen tartea, Libiak. Eta orain 36 palan. Eizer, ematen du, poliki indar pixka bat hartzen ari dela, Ibon. Nire iritziako, bai, gu gauden toki honetan behintzat, Uxiago sentitzen dugu. Eta banderak ere gehiago mugitzen dira eta... Aizea eta argibili begira zer datorren hortik, Bueno, Sara, eguzkia ikusten dugu oraindik. Oraingoz bai, baina ez da ginek euria etorriko dan laster, Bueno. San Pedro, San Juani bi. Hor da, Cabo baita ere hurbil, Tirán 5 segundotan ditugu. Ira San Pedro orain, Lehen ere tartea hementxe zabaldu. Hor izango da zerbait. Mendik eta balizara. Astillerorekin konparaketa egiten badugu, bigarren txandakoek orain lortu dute tartea, denak Astillero baino bizkorrago. Oazen San Juan darrekin! ¡Oye, estimó! ¡Oh! ¡Con la voz! ¡Eso es! ¡Sigue! 36 pala, ia zazpin. 36 pala eskasean. Begira, Josebak nola begiratu den estri horrela. San Pedro, entrenatzaileak beti burua lanean. Begira dezake horrek, Bera da, kapitaina eta ez dio inork izango. Segundu pare bat bizkorrago San Pedro. Horein kanpoan, hor urgaina ere, ikusten da, izetxo pixkat badela. Baina begira, San Pedrotaren aurrea ere. Nola doan, gozo. Hor, aparri gabe, hori izaten da seinale askotan, saltoka eta trenerioak ikusten direnean, trenerioak aparra eta barbarra ateratzen du, zeinen garbi doan. Hor ikusten da ederra, Trenerioak altza bai, baina ia izurdea bezala, geratu gabe, saltoa goe, baina geratu gabe. Ondoari dira Pasaitarrak, biak serio, eta Galiziarrak ere bai lanean eta Galiziarrak gainera badakigu bukaeran lanak ematen dituztela beti. Ea ba, Astilleroren erreferentzia hor da, jadanik, pantalla erdian goian, 15 eta 23 hirugarren ziabogan, eta hori erraz hobetuko dute, eta begira nona agertu den Cabo baita ere, Tiranen aurretik. Ea irteran, GPS-a ondatuta dago, baina mutilen maila ez, Ez. Ateratzen San Juanekin batean, Laura, Tiran ere, atzeti bai. Erneba, 15 eta 15 San Pedro, baina zer esango dugu ba? 3 segundu. Lau, hor dira dena. Hortxe, orain beste estropa bat azten dela. Estropa baten baitan, burua hotz, nekea ere pilatzen, eta orain erabaki beharra izaten da noiz jo. Bai, eta hori askotan olatuak berak markatzen du. Olatu da torrenean. Cabo, badaki gonolakoa den, hor dago, gainera Cabok hemen garaipena du. 2004ean hemen lortu zuten bandera
irabaztea. Estropada eremua goiti bera zeharkatuta. Seguru Bidal jauna gogoan duela hori. Berari galdetuko diogu, arratsaldeo Mario. Hola, buenas tardes. Comentaban mis compañeros que tenéis una bandera aquí, ¿eh? Pues sí, en el 2004, ya hace unos años. Buenos recuerdos, la verdad. Tenéis el GPS roto, no tenemos vuestras referencias, pero acabamos de ver en la Ciaboga, en esa tercera maniobra que estáis peleando y que en este largo de vuelta empieza una nueva lucha. Pues sí, estamos, parece que bastante iguales, no tenemos información del GPS porque no hay cobertura, pero sí, a ver ahora en el último largo si somos capaces de estar ahí en la pelea con San Pedro, que marcaba cabeza de regata, y con San Juan, que está ahí también. Cuenta atrás para ese 3 de septiembre en el que estáis todos pensando, pero aún quedan unas cuantas regatas. ¿Qué os planteáis en este final de temporada? Bueno, está claro que todo el mundo piensa un poquito, incluso los entrenadores piensan un poquito en la clasificatoria de la Concha, pero desde luego no podemos despistarnos aquí, porque si no está claro que te vas a los últimos puestos. Suerte para Cabo, gracias. Muchas gracias. Begira nola estutu diren gauzak Pasaitarren artean, Tiran ere 3 segundu da, eta Kabo Tiranen aurretik dator. Horrek esan nahi du, 3 segundutan ditugula lau traineruak ibon. Bai, eta gu ikeragarri gustora ari gara ikusten, baina jokatzeko hor mutilen larruan jarritatzen estropadako gorra. Erne, San Juan begira. Erne. Olimpiarerako saioa dirudi. Bai. Tiran 2 segundora, zoragarria. Ez aldo aurretik San Juan bera, ikuspegi horren arabera, agian bai. Atzetik aurrera bai, bigarrean kalean sartuta, Begira, 3 bigarren kalean nola datozen. Nik uste dut, Begira Kabo, begira orain, Kaboren GPS-ak badu indarra eta Kabo bera aurretik. Hau da marka. Kabo parean hortxe. Kabo, San Juan, San Pedro segundo batean, Tiran 3. Eta Jose Manuel Oiarbide San Pedro Kordezkariari bihotzekoak eman behar dizu, ez da arratsaldeo. Ez daki bihotzekoak mogo diten, baina dago difentziakin ematekoa da, Kriston estropada ari gara ikusten, segundu bat 3an orain. Eske San Juan dago, Kabo GPS-ak etzun referentzi ematen ikusten genuen oso bertantze gaola, eta ikusten da, bera aurretik dator, eta gu eta San Juan segundu batea, Tiran 3, ez tor, faiatzeik. Urdurik gaurko egunagatik, baina iraiaren 3an zer gertatuko da? Iraiaren 3 irailean dago, handik guztuen gaude eta lasai. Jo pentsatzen hasiko gara, garkoa pasabi erdo lehenbizi. Pero segi, estropada bukara ikustera, polita dago eta. Bale, eskarrik asko. Polita, ikeragarria dago, estropada maiera. Gainardiko kaletan biak, bigarrengoan da 3garrengoan. Tiran bera ere atzetik aurrera. Argi, Ia 40 palan, 4 traineruak. Ea ba. Aizeare garbi orain, iparretik eta ze bukaera polita. Kabo buruan, San Juan eta San Pedro eta Tiran atzetik. Ia 60 quizás me jotaso. Kabo bera. 4 traineru hain orekatu, demoraldi osoan uste dut ez ditugula ikusi. 4, Hau txanda ederra, Kabok 2 segundo. Begira orain. Ontzi erdi bat aurretik. Bizi San Juan. Denak ez dutzen orain. Tiranek ere bukaera. Eta guztiek hobetuko dute, Aixa gainera Astilleroren denbora, Kabo, San Juan. Hor dago burruka. Prestatu bideo finiša epaileok. Kabo, San Juan. Tiran, San Pedro. Kabo. San Juan, Tiran eta San Pedro. Marka San Pedro tarrei, Pena estropada aurretik ibili eta bukaeran txandako 4. Ibon. Zer den, 17 minutuan aurretik ibilita, baina hor behintzat. Eta nik uste dut gaur San Pedro tarrek emaitzarik ez, baina estropada oso ona egin dutela. Oso ona ere. Esango digute guri kaian, Kaboko hauek astakiloa direla eta kriston entrenamentuak egiten dituztela eta gogorra direla eta nunbaitetik ateratzen dute gaia, Ibon. Bai, gaur ere hauek egin dute eta guk famatzen ditugu, bere bukaera hau famatzen dugu, baina demostratzen dutelako. Gaur 4 egin dute, bota dute harrigarria. Haizea pixka bat aldatu egin da iparreki aldetik lehenengo txandan orain zerbait gora, 10,6 lehen, orain 11,4,
eta orain Iparra. Hori da, eta horrek asko aldatzen du, pixka bat hor rolatu egin du horrek asko aldatzen du. Bueno, hemen erreferentzia, Kabok, 20-0-0 berrogeita amasei, 2004ean Kabok hemen bandera irabazi zuen Jaun Andreok, Oresko txandan berehala lehen kaletik Urdaibai, bigarrenetik Kaiku, hirugarrenetik Hondarribia, etxeko trainerua ligako nagusia liderra, laugarren kaletik Orillo. Hori dena, iragarkien ostean ikusiko du. Arratsaldeon berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Hondarribian gara bai, Hondarribiko 28. bandera dugu jokoan, Mafresaria, eta momentuz Kabok hemen du 8 arraun elkarten arteko erreferentziarik onena gaurko honetan. 20-0-0 berrogeita amasei. Eta ikusiko dugu orain, Oresko txandan nolako maila ematen duten handiek, favoritoek, hor ikusten dugu berriro, finisarekin, baina garbi, ez da gor zalantzarako tokirik, Kabo nagusi izan da, eta badatoz poliki-poliki Oresko txandako ontziak. Lehen kaletik Urdaibai arituko da, eta esan dezagun joan zen urtean garaili izan zela lehen txandatik. Bigarrenetik Kaiku. Ez du banderarik irabazi ligan orain artean, aurten, hirugarrenetik Hondarribia, ligako nagusia, liderra, 9 garaipen, bigarrenari Urdaibairi 16 puntu. Laugarren kaletik Orio, 2 bandera irabazita Oriotara, sailkapenean, hirugarren dira, Hondarribik hori 30 puntu. Tarteak oso handia dira. Bai, handiak eta eskotan esan duguna, Hondarribiak liga oso bideratu da nama, Mikel, eta niri iruditzen zait, haizeak hemen bintzat. Haizea gora. Mugitzen ari dela. Haizea gora dator. Eta ipar mende ari da jartzen, Itxasoa ere. Bai, urasala eta beltzago eta mugituago ikusten da. Bai. Kabokoak ez dira, triste jarriko, hori gertatzen da. Ona. Niri iruditzen zait, hau baino gehiago beharko lukela. Koska dago, txanda batetik bestera. Bandera txuria Jaun Andreok, epai maiti. Argi. Bandera gorria, bai! Bagoaz ba! Hau giroa, hau burrunda! Jende mordoa etorri da, Asko, herri osoa dago traineruarekin bat eginik. Urdaibaik sartu du branka aurretik, segundutxo bat aurkariei. Eta irtera balekoa da, ea ba. Orain printzipioz Urdaibaik korronte gehiago izango du aurko, ura gora doa. Hemen Bidazo ibaiak, eragin gehiago du. Hemen, pestan ere jarri du, Jon Saltzamendi. Bau Bizkaiari. Azken estropada kontuan hartzen badugu 3 aldaketa, eta oso ontzi sendoa gaur Bermeotarrena, beti dute maila honekoa, baina gaur titular izan daitezken hoien artean, gu ez gara entenatzaileak, baina Rua kanpoan da, beste denak, Bai, nik Espainiko txapelketa kontuan hartuta, Estriborra aurrekalari eta patroia bera, eta Baborrean, 2 aldaketa bakarrik, orduan Unanue lesionatu izen, eta hor Nando Rua kanpoan utzi du, Polo bigarren tozara karrita, eta Iñaki Goikoetxea Lekitarra kanpoan, eta Oje da barro. Punta-puntako. Hemen Kaiku, Korta eta Lakaren taldea, eta honeken esan daiteke gaurkorako 3 aldaketa egin da, honentsuenak jarri dituela lanerako. Hori da, eta jende asko esan digu Sestao aldetik eta pasaden astean ikeragarrizko estropada egin zutela, zarautzen berriro ere, hankekoak aldatu egin ditu. Pasaden astean Salbaño eta Adrián González ziren, gaur Carlos Rodríguez eta Mikel Calleja, eta Oscar Gómez ere jarri du gaur aurkari postuan Korta. Ikaragarria, Oresko txanda hau segundu batean laurak. Hemen Hondarribia, etxeko arraun elkartea, eta Orbañanosek gaur ere etxean, egin ditu 4 aldaketa. Hori da, aldaketekin jarraitzen du, gaur Zagartzazu eta Jurgi Estriborrean lanerako dira, eta Estriborrean kanpon utzi dituenak Inigo Bertiz eta Ozer Zaldaik. Pentsa eta Baborrean Ekaitz Aznar eta Xier Puertas lanerako, eta Iñaki González eta Mane Zaldaik sartu ditu. Veterano handi batzuk kanpoan eta gaztei, besteak beste
Zagartza zuri, Tori etxean estropada eder bat. Hori da, erreleboa, irudikatzen ari da, eta lan hori bintzat oso ondo egiten ari Ondarri bitarra. Orain zer gertatzen den, horko harri gurtzi, barra horretatik aterata. Lehen San Pedrok hor egin du eta zuloa. Kaiku orain laugarren 2 segundoko atzerapenarekin eta hori errekuperatu da, segundu batean da. Igor Makazagaren kuadrilla eta Zarautzko bigarren jardunaldiarekin konparaketa eginda, Ibon, aldaketarik ez. Aldaketarik, batez orduan ziagoan egin zuten pekatua eta Makazagak erabaki du kuadrilla jartzea eta ikusten ari garena da, Mikel. Aurreko pitxandekin alderatuta entrenatzaileek erabaki dutela, pestaina jartzea eta ea ikusi duten hankanpoan aizetxoa edo aldatu egin dela, hemen ikusten da pixka bat zikinago badagoela. Hori ikusi dugu pestainarekin, begira Urdaibai ere, Hondarribia ere bai. Baina zikina zikin, horrezko txandako lau traineruak, bigarren txandakoak baino, 4 segundu bizkorrago. Orain arteko 3 minutu hauetan. Bueno, guazen protagonistarekin, Iker Zabala, hain zuzen Bermeoko arraunlaria, estropadaren atarian Euskal Telebistaren kamara aurrean. Bai, hombre, pasteleko zatiriko zuena kontxa da. Genti dino, Urdaibai ez dagoela temporaldi ona egiten, nik uste dut nahiko temporaldi txukuna gauzela egiten, pasake, Hondarribi dagoela oso fuerte, zure ondu egin barra, eta gure asmo izango da, metik eta kontxara puntuan jarri trainerue, eta albadan, asko denporaldi guztize errepikatutie, txapelketa guztizik bastie, eta kontxako baginda hori jartie, izako zen, bigarren urtez jarraian, sekulako demoraldize, ametik etara azte bi falta 10, gaur gaurkue, eta ja se pasaten da. Hondarribiak hartu du errenta. Hondarribiak segundu pare bat bai, Bermeotarrei. Errenta, polita, ia traineru beteko aldea, horrezko txandan, ea maniobrak. Eta hori jo, Urdaibairen parean, Kaiku, asko txobalduta, denengo luze honetan. Ea ba, post 0-0, San Pedroren erreferentzia. Sartu esan du Amunarrize. 4:49. Ea irteeran. 2 segundura Urdaibai eta Orio. Urdaibai bulta egin du. Laura, ea ba orai. Eruditu zait, Urdaibai bulta hona eman duela. 3 segundu. Tartea, Tartea gora, Hondarribik Urdaibai eta Oriori 4 orain. 4. Kaikuri 6. Laster ekarriko dizuegu protagonista bat, baina jakizue Emilio Koiantes astilleroko ordezkari batekin hitz egiteko aukera izan dugula. Adrian Miramon, lehendabiziko txanda bukatutakoan zorabiatuta gelditu dela, eta gurutze gorriak hor lanak egin behar izan duela. Ondo dagoela esan digu, eta jada gainontzeko taldekidekin, beraz. Posten gara. Zezena baino indartxoago dira eta gure arraunlariak egon. Bai. Ez dira askotan ikusten, alakoak, Zorabioren bat edo nobedadaren bat egin, eta bulta eman dio, eta hor, Amunarri zentzun dugu, gainentziak, eta horrek esan nahi du, esan ari gara, itxasorik ez dago eta hundirik ez dago, baina laguntzeko moduko olatua, egongo da, gainera izia alde, teikera garri azkarretorriko dira. Eta maranean doak gure kameraman bat ere ondo ezin sentitu omen da, eta aldaketa, dirudienez, puntetan, han kanpokaldean duguna, beraz. Horrek esan nahi digu, han mugimendua badela, han kanpokaldean. Barne lineatik hori adirazi didate lankide. Antzeman da, urgainean, hori 3 segundura jarri da. Kaikuk 7 galdu ditu, Irako txixiltasuna eskatuz, Eta Hondarribia estutzen. 4 Orio eta Berme hori, Kaikuri 7. Kaiku trainerua gehien galduta txanda honetan, Pedro Mari Abando, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zarauzko estropadetan beste itxura bat ikusi genuen, gaurkoan suposatzen dut oso motibatuta ateako zinetela, baina begira, horrezko txanda honetan atzetik. Bai, egita Zarauzko nahiko ondo bilen batez ere bigarren estropadan, baina gaur ikusten da handik buelta monta ostean ja galdu 3-4 segundo,
eta gatzi izango da oin errekuperatzen badugu. Azkenengo partean batez ere, nire pentsa dut hor laugarren postua mantentzeko hori bigo gara. Baldintzak aldatu dira, ez? Bai, lehenengo txandatik ona, oain ikusten da mendabala gero eta gehiago gotzen da, eta orduan hiru laugarren balizatik handi puntatik batez ere kanporantza, nahiko ondo ateratzen direla, eta, bueno, ematen du kanpoko balizatan nahiko gatzin bigo. Iraiak 3, hor zaudete pentsetan? Bai, beste, ia hainbeste abesten dugun danok hor lehenengo klasifikazioa, eta, bueno, gerokoak ez da. Ikusiko dugu, sorterik onena. Bale, eskerrik asko. Ondarribi eta Urdaibai, Orio, hortxe, Urdaibai bere lehen kaletik lanean gogor. Polita doa, Eta haize honek... Haizea gora. Bai, haize honek kanpora, nik uste dut, 3. luzean, 3. da 4. kaleak hobeak egingo dituela. Urdaibai ere, hortxe, treneru betean, treneru batean. 38 palan Bermeotarrak. Oso polita. Eta begira ezberdintasun arran. Nola bukatzen duen. Batek bular parean, ez diru Urdaibaikoek, eta besteak pixka bat gehiago nola eramaten du. Ikusgarria doa Norgaiagok. Eta orain, hemen gu gauden barra hontan jartzen garenean, hor ikusten da. Hor normalean, lehenbizikoak eta laguntzak gehiago izan dezake. Haitze ufadatxoak, 15, 16, 17 kilometroko abiadura, mendebaldetik orain iparrera, lan erditan, San Pedro 9 eta 52, gero badakizuek Kabok gainditu duela hori eta referentzia 20-0-0, 56koa dela bandera irabazten. Este segundura sartu dio Hondarribia. Kaiku atzean da, 10 segundu. Asko galdu dute kortaren mutila. Baina nozenak. 36 palan. 37 palan, barrena. Ondarribi Urdaibai. 3 segundu, ean maniobra. Orain hori horentzak une txarra. Txikitu egingo dute krono ala ere, begira, 9 eta 52. Ea ziagoa. 9 eta 55. Hemen Bermeo. Bigeiago, han Orillo. Kaiku ere bai. 9 eta 55 Hondarribik, 9 eta 18 Urdaibai, Orillok 9 eta 40, Kaikuk 9 eta 45. Txandako azkena Kaiku, bigarren txandako azkarrena baino, 7 segundo bizkorrago. Beraz. Maniobra ostean oraindik 3, Hondarribiak Urdaibairi. Hori 6, Kaiku 12. Iruditzen zait, Hondarribiak Kaikurekin bai puskatu dela, hori horentzat ere une txarra, eta Urdaibaik iazko garaipena. Errepikatu nahi bedu, orain heldu behar dio. Kanpora goa dituztela ikeragarria. Orain eutxi behar diote, Bermeotarrek. ¡Proa, escúchame! ¡Viento en contra! ¡Arriba final! Argi dago bai, haizea dutela lagun horre. Hori da, eta aurrea saltaka eta zaztekora, ondo bukatzea eskatzen, ondo bukatzea. Aizia altzatzen! Begira, Amunarrizek. Aizia altzatzen dio Amunarrizek. Bai. Aprovecha hoinua! Bat! Hementzia bogak. Zibarruko kamaratxoarekin. Begira, bahorrak ekoa, justu eskua buzti eta abante, Kazerri horrek. Remata y nos vamos! Hor karanberrek, Zea alegin patroiak ere. Eta patroiak denak zimel daude, eta arraun puzka hori mugitzeko, hori indarra ere behar da, Ez da utzi eramatea bakarrik, Eta nervilua. Hori, gatja. ¡Oso la chapetu! Hondarribik 4 Urdaibairi. Orio 6, oraindikan hor lotura hori egin nahiar hori jotarra. Hortxe eteten da, 5-6 segundoan, haizeak gora nola gaina, nabarmen. Haizeak zeharo gora eta Iñaki Arostegi Oriotarra pentsatu zia aguantotuko duten, ez da, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Bueno, zeharo aldatu ja baldintzak. Bai, haizia nabarmen gora gadator, ez tekit, galerna itxura hartzen nahi da, aber usten duen pixka bat.
Beno, sailkapen nagusiari begira Iñaki, ez dut aldaketa ondirik egongo dianik, 3. postuari eutsiko diozue seguruenik, patroiari dagokionez ere garaipena eskuratuko zuela. Bukarako helburuak zintzu dira? Ez, bandikan estropadai begira daude, hor ikuste, Hondarribi egia esan ondo da tandan dominatzen. Bartxe Urdaibai bostea, guzeiea, bandikan burrukaiteko neko estropada badao, eta pixka bat urreatzea lortzen dugu behintzat. Hortza dute, borrokan Urdaibarekin, Hondarribia berriz ere jaun eta jabe gaurkoan. Bai, ikusten da, Hondarribi izugarrizko demoraldi egiten nahi da, eta, bandikan gehatzen dira estropada batzuk, eta gu ez gaude amore emateko, eta burrukan zaiko dugu, behi usteko mon. Amore emateko ez, eta kontxan bentsatuz? Kontxan demoraldia nozon, aurrena gaurko estropada dago, aurrena biharkoa, pixkanak ajun behar dugu, eta egia da, kontxan nahi deula iritsi alik eta momentu honenean. Eskerrik asko, sorterik onena. Venga, eskerrik asko. 5 segundu, eusten ari dira aldan bezala, Urdaibai eta Orio. Urdaibai aurretik. Nibel Mikel Urdaibaik orain eutxi behar du. Orain eutxi, eta gero... Nola baitere, gero aukerak izateko. Ziaboga ostean, Kaiku urruti dela ikusirik... Norabidearekin asmatu, ez? Amunarri zazira, banderak euretzako eta barri ginez. Orio hortxe, 6 segunduan. Ziabogako kalera bera du Orio. Oraindik aizearen aurka badute lan pixkat, Minutu erdi ikeragarri luze egingo zaie. Ez dakit Hondarribia ezote denari orentxe, estropada, usten edo... Amazazpi. Orain iruditzen zait dagoeneko, lau traineruak, baita Orio eta Hondarribia ere, Euskaldeko kaletik, itxaso zabalean babesi gabe geratu direla. Urdaibai hortxe, 5 segunduan. Estropada egiten ari da, bere kale horretatik, meritoa du, estropada horretatik. Eta kolindrezetik lankideak, albisteak, San Juanek irabazi du azken estropadak, Gipuzkoako ligari dagokion leia, emakumezkoen ligari dagokionez, Zumaia 2. eta Ibaika 3. izan da. Horda badatua, Euskotren liga irabazita gero, Gipuzkoako liga, orain Zumaiarentzat errenta ikaragarria zuten. Bueno, hemen Hondarribi aurretik, etxeko trainerua. Kaiku urruti geratu da, baina Urdaibai eta Orioren artean oso burruka politari gara ikusten. Eta begira, konparaketan orain, San Pedro, 26. Hauek egan egiten ari dira, nahiz eta baldintzak orotara kaskaragoak izan, horrezko txanda. Arraunen, nola doazen. Besteak ere, Orio eta Urdaibai, adiera bere handoaz. Orain, azken duze hau, ederra izango da, begira, ura hor, nola dagoen, no? Bai. 14 eta 49. Orain Hondarribiak gauza bat du ona. Kaiku, atzean geratu dela eta nahi izan ezkero, 2. kalera sartu daiteke. Eta nik uste dut, haizeak horixe eskatzen duela. Urdaibaik ere bai, 2. kalea libre du, baina haizeak iruditzen zait, 4. kaletik lehen biziko eskatzen du. Markatuko du. Hori da. Orain, izan ere, ematen du, mendebaldetik indar gehiagorekin ari dela, Era bat trabeska, era bat estriborrekin. Begira urgaina. Beltz. Hemen zalea daba giroa Hondarribian, Galernak hemen behin baino gehiagotan ikusi ditugu, estropada honetan. Badu bani gogoan, ez genuen endaian amaitu txiripaz, Zazpi, Orio 8, Kaiku 14. Baina Urdaibaik Oriok, ohartu bat zerbait behar dute. Errenta ederra du Hondarribiak, Beste 2 segundo. Bi traineru, etxean, Morales gainezka, zaleen aurrean. Dena alde. Ziragarritasuna. Arraunean, nola datorren traineru hori, Batean, biskiak balira bezala, 13 gizonak. Hemen Orio. Gira, trabez nola sartzen denera bat. Ez da giro hor, Escuchame, equipo, deja el peso en proa. Hor da burrukan. Bigarren posturako Orio Urdaibairekin. Gehitxo galduta aukerak izateko. Bai. Horrein garrantzitsuan norabideak eta. Nondi datozen.
Errenta ederra du Hondarribia. Eta bigarren tokirako sekulako borroka Urdaibai eta Orioren artean. Agustín Aramburu. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Por decir algo, porque cómo ha cambiado el tiempo, ¿eh? Pues sí, a ver si acaba y no nos pilla la lluvia, porque si no nos vamos a mojar un poco. Bueno, decíamos, esa pelea entre Orio y vosotros por el segundo puesto, porque está claro que hoy parece que Hondarribia mantiene el liderato. Sí, parece que es la hegemonía, ¿no? Pero bueno, ya veremos, a ver. Bueno, hemos estado hablando antes de comenzar esta regata con Iker Zabala, ya de cara a la Concha le parecería magnífico, supongo que a todos los bermeanos también, claro que sí, ganar la bandera de la Concha y hacer doblete por segundo año consecutivo. Bueno, pues a ver si lo logramos. Intentarlo, vamos a intentarlo, pero los demás también andan, pero bueno, ya yo creo que hay buenas sensaciones. Perfecto, mucha suerte, gracias. Venga, sentsazio ona ditu Aramburu jaunak. Orio zazpira orain bigarren. Urdaibai 8. Denak baborrera, Miguel. Aizeak horixe eskatzen duta. Denak baborrera etorriak. Bai, alaxe da garbi. Denak, eta lehenbiziko kaleak horixe du kaskarra ere. Kondena lehenbiziko kaletik joan eta ezin, baborrera etorri. Hemen gerra bigarren lekurako dago, ikeragarria, Bandera Garbi Samar. Garbi Samar bai. Garbi Samar. Bigarren posturako burruka eta Hondarribia nagusi. Etxean zaleen aurrean. 14. jardunaldia da eta 10. garaipena. Hortxe du eskuan Hondarribia. Mira, lau treneruak zen filazio dakarten. Zen nagusitasun handia. Orio zen nahi du, Hondarribiaren uberan sartu. Begira. Lehenbiziko kalera, 0 kalera. Hau garbi dago Jaun Andreo. Hondarribia kontrolpean du hau. Uste dut euritanten artean izango dela bukaera hori. Begira, Orio Hondarribiaren uberaren bila. Orio Urdaibai bigarren posturako ze burruka ederra. Bi traineru, errenta handia. Hondarribia. Hondarribia, lehen kalera dator, amaiera honetan. Hor da. Begira. Hondarribia Jaun Andreon nagusi zalen aurrean. Bigarren posturako txampa bizian. Orio eta Urdaibai. Orio aurretik iruditzen zait tosta pare bat behintzat bai. Hala ematen du. Hondarribia. Horai zuluan Orio. Bai, Hondarribia. 19:26. Urdaibai Orio. Argi. Urdaibai Orio bideo finish. Finish aztertu behar da hau. Ea zer dioen bat teknologiak, Ibon. Hor nire nahi zauzartzen, Ni ere ez. Nire nahi zauzartzen. Begira. Kronometratzaileek 100 Orioren alde 19:42, Urdaibai 19:42, Nik teknologiari utziko diot erabakia. Eta epailei. Begira, elortegi txapar. Azkenean 6 segundu terdi. Hondarribiak hori, 6 segundu terdi. Hori, edo Urdaibairi. Azkenerako estropa bikaina ikusi dugu. Ederra ikusi dugu. Jende hasia kantari hemen. Bai, eta festa giroan dira, eta festarako zer hobeagoa etxekoen garaipena baino. Francis González Tzabarri, zorionak. Eskerrik asko. Garaipena handia non eta etxean. Bai, hala da, nik uste dut gaur bi erronka handi genituela, bat antolatzaile aldetik eta ikusi dugu, nola atera dena estropada eremu bikaina, jendetza etorri da, eguraldiak ere aguantatu du, eta gero garaipena, zer gehiago eskatu behar dugu. Egia esan herriko festa diela ematen du, inbeste jendetza txaranga dana. Bai, egia esan eskerrak eman behar dugu herriari, denak etorri dira. Nik uste dut herrian ez dela inor gelditzen, denak animatzen eta hori ere sumatzen da. Aizu, 10. garaipena, 14 estropadatan, salda gehiegi hori, garaipenetan inoiz ez da gehiegi, gu lanean jarraitzen dugu eta lan horren emaitza jasotzen ari gara. Temperatura eta eguraldia aldatuak gaurko honetan, hala ere orezko txandakoak denbora onak markatu dituzte, hobeak bestek baino,
Horrezko txandako traineruek zaete benetan onak, Bai, nik uste dut gandik, lau hauek puntutxo gainetik gaudela ez besten gandik. Alare, badakigu, estropadetan gauza harrigarriak ikusten ditugula, eguraldia aldaketak, eta, momentuz onenak eta momentuz oso pozik. San Migueleako estropadazko gelditzen dira badakit, baina kontxa gerturatzen hasia da, Frantziz? Kontxa beti hor dugu, ez buruan, baina gu guain hemen gaude liga murgilduta, bi estropada gelditzen dira, biharkoarekin 3 kontxa horretik, eta momentutan hor saiatu behar gera, hor maila ematen, eta gero pentsatuko dugu kontxan. Sei gozatzen, eskerrik asko eta zorionak. Eskerrik asko zoi. Hondarribia nagusi, Urdaibai bigarren, bideo finishak hori argitu du. Urdaibaik 6 gutxiago hori jok baino. 14, barkatu 19, 42, 62, Urdaibaik horiok 19, 42, 68, hor da irudia. Gukala kantatu dugu zuzenean. Eta Utsaren urrena. Utsaren urrengoa, baina ala dirudi. Zer den, Eta azkenerako, hori Urdaibai eta horiok errekuperatu ere egin diote Hondarribiak. Hondarribiak garaipena seguru zuen, eta baina estutu dute, eta 3 traineru 6 segunduan, Kaiku, urrutitxo, aurrera. Hala ere, laugarren. Begira Kaiku, 19, 48, 12, Kabok, 20-0-0, 40-16. Hor beste hausnarketa eta zer horrek esan duzu, egan ote dezikoa zen, eguraldi kaskarragoarekin, 3. txandakoak, nabarmen hobetu dituzte denborak, eta lau hauek gaur. Horrek meritu handia du. Keragarria. 19-36, 19-42. Begira, beste irakurketa bat, orantxe pasa digute zerrenda eta hausnarketa egiteko datu sorta. Begira, lehenengo luzean Hondarribia 12 artean azkarrena, bigarrengoan ere bai, 3. ere bai, 4. Tiran, Kabo, San Juan. Aurretik, gero, Urdaibai, Hondarribi, Orio. Horrek esan nahi du baita ere, ze aldaketak, Gora berak izan direla eta bar, eta bestea, lehenbiziko txandan esan dugu, Zierben hainatzean ikusita kaleak eta bar, ez ikusi da, askotan estropada txarra egiten denean, ez kale eta ez kale ondo, ez dela harra honean egin, hori izaten dela garrantzitsua. Agustín Aramburu, hoy otra vez el video finish ha decidido en vuestro favor, Hoy sí, ha estado bonita la cosa, Al final parecía que lo perdíamos, pero al final hemos reaccionado y contento. Otra pelea más ganada, otros 11 puntos para vosotros para seguir sumando, a pesar de que está claro que no va a haber diferencias ya en la clasificación general. Sí, pero hay que tener presente que este año yo creo que van a ir todos los récords de puntos de ACT, Nosotros también, estando como estamos, vamos a sacar mucho. Y lo que te he dicho antes, hay que felicitar a Hondarribi, lo está haciendo muy bien, y en Donosti nos veremos, como dice el otro, Es la que queda. Pues así será. Gracias. Venga, eskerrik asko. Kirol legez, Aramburu jaunak zoriondu ditu Hondarribiarrak, eta hor dira bai, Hondarribiarrak, eta galerna puntua edo, hemen aizete ederra, Hori da, arrantzaleek eta behasoia ditzen diote hori, ekarrialdia ikeragarria. Hau, lehentxeago sartu da zen, Galiziara, bandera Galiziara. Hemen hasi da, egan hasi dira monitoreak eta... Ordena gailu bat joan da Filipinetara, gure ingurua. Ordan Dueza jauna, Amunarrezi bere laguntzatxoa eman dio, lidertza, orda bai, Hondarribiarrentzat ibon. Egiten ari diren hau, ez aurtengo urtea bakarrik, Pixka bat fokoa zabaldu eta ikuspegi zabalago izan da, historikoa, urrezko aro bat bizitzen ari dira, Hondarribian, Ama Guadalupekoa honekin. Bere alartuko dute bandera, txapela, Garagardo botila erraldoia, dena Hondarribiarrentzat, hau nagusitasuna 160 puntu zailkapenean orain, Urdaibaik 143, 17 joan da tarte hori, eta honek zapore berezia du. Etxean, zaleen aurrean irabazte horrek beste poxo ematen dio kirolariak. Hori da, harrerak eta errezibimentuak eta baino itxeko irabaztea beti izaten da garrantzitsua. Horrak Castrillon ikusten dugu, segurazki Ama Guadalupekoan gutxien mugitzen duen mutilea, entrenatzaileak, horra bandera. Eta Zagartzazu alkate jaunak eman dio bandera
Agun Arritzi! Zorionak Hondarribia. Liga bai eta bandera zorta harrigarria ere bai. Harrigarria, 10 bandera, 14 jokatuta. Eta beste garaipen bat, hemen barra horrela ikustea, berdez, Horrek esan edu, herria Xirimirian bezala ari dela arrauna ere, zabaltzen. Urtea joan da urtea etorri, ontzia orgoian ikusten dute, bigarren taldea ere bai. Kaibi ligan, goian, burrukan eta arrobiko mutilekin eta herria gozatzen ari da. Eta berehala ikusiko ditugu arraunak altxatzen gaurko garaileak, Hondarribiarrak. Bien bitartean aurrera, Sara Gandara, Arostegi jaunarekin. Bai, arratsalde berriz ere Iñaki. Bai, arratsaldeon. 600 aldeagatik 3. tokia zeuentzat, Bai, nik ikusi dugu bugeran egia esan enun garbi ikusten da, ikusi dugu bideo finizen, eta bai, bideo finizen ikusi da, aurretik sartu dela, eta ez dago zer esani, baina, bestalde guztua inako estropakin, azkenen 6 segundutan sartu geha, eta, usten dut, Zarauzko bueltako estropa da ikusita, guztua, hasieratik bugera arte horrenga estropa burrukatzen, luze bakoitzean 2 segundu edo gutxiago atera dizkigu Hondarribik, eta, hortxe gaudela erakusteko, estropada bolita gutzeko. Eta eskerrak estropada bukatuta dagoela jada, bestela eguraldi honekin, Bai, nik uste eta bixatzen aizan, nahiko bildurua genekan, eta, azkenen behintzat estropadako momentua utzi dut, eta bukeran etorri da. Beno, gozatu alare 3. tokiarekin, Bai, bila berriz, gehiago eta hobeto dan. Oixe, eskerrik asko. Venga, bagur. Jaun Andreok, Hondarribiaren garaipen handi honekin agur esateko ordua ere gainean dugu. Ez da giro hemen arraunak altxatu aldituzte, uste dut ezetz. Horren zai gaude. Ea bamutilak, ea txapeldunak, gora arraunak, orain bai! Zorionak Hondarribia, hau da nagusitasuna hau, San Miguel Liga honetan. Erakustaldiak bata bestearen atzetik, denboraldi harrigarria ari dira egiten. Eta gaurko garaipena begira nolakoa den. Ikaragarria etxean, zaleen aurrean, aurkariak gogorrestutzen, haizea ere bai eta hala eta guztiz ere bandera lege honez irabazi dute Ibon. Bai, horrez dago zer esanik. Uraparretan dago Ama Guadalupeko hau, arraun elkartea ikusten ari gara, ze urte gutxitan inork bezalako urtea egiten ari dira, eta zerbait aipatzearen, esango nuke Kaiku Barroso atzera geratu dela, baina Urdaibaik eta Oriok ere, estropada txukundu bakarrik, ez egin dute, 6 segundu terdira sartu dira, ontzi horiek ikeragarri azkar dabiltza, eta edozein egunetan hauek bandera irabazteko pronto dira. Dena oso argi zelkapenean. Hondarribia, txapelaren bila, lidertzan, hortxe, doktore, Urdaibe 2, Hori 3, Kaiku 4, gero San Juan, Tiran, Cabo, San Pedro, Astilleros Zierbena, Portugalete eta San Bertolameu. Bihar beste estropada eder bat izango dugu, bihar Portugaleten, patroien zelkapenean, Irakoitz Etxeberria goian, gero 10ekin, Aranberri, Ormazabal eta Endika Perez eta Zurinaga. Ibon, trasteak bildu eta martxein beharko dugu hemen bailen. Bestela haizeak eramango gaitu. Horixe izan duguna, mendi martxe egitea eta biharkoaren zai. Bihar badakigu non gauden, bihar arrauneko beste katedral batera goaz, badira asko, bat hori, Portugaleteko, zubi pehartan egingo dena, eta nik uste dut oraindik ere, naiz eta ligan gauzak garbi zamarregon, bazter guztietan, eta Hondarribiaren nagusitasuna ikeragarri izan dut da bat, estorpadak jokatu egin behar dira, eta banderak danon nahi dituzte, eta gainera gaude, arraun bete-beteko garaian. Iraila badator, abuztu bukaera da, eta oraindik gauza asko gertatuko dira. Oso ikusentzuleok, hauxe da gaurko egun ederronek ekarri diguna, haitzea ere bai, eta orain lehen bailen aterpera joatea komeni zaigu. Sara Gandara, esan diguzu, badatorrela, begira, etorri zaigu, baina egia zan estropada bikain bat ikusi dugu. Ez diazu kasurik egin Mikel, eta azkenean etorri da, tanderen bat edo beste botako du laster ziurrenik, baina hemen segulako festa giroa dugu, ez da ezer entzuten, haizeak eramango gaitu baita ere, sekulako estropada ikusi dugu, Hondarribia garaile bere etxean, eta orain
biharkoari begira gaude jada, bihar beste estropada puntuagarri bat jokatuko da, eta antxe, zintzo, izango gara, beti bezala. 12ak esateko 5 minutu falta direnean, zeuekin bat egiteko gonbita luzatu nahi dizuegu, Mikel. Ederki zara eta zira hartu, Iboni eta neri farre egiteko presti izaten zara eguraldia dela eta ez dela, baina Ibon, guk ekarri dugu, ekarri beharreko. Jantzire, hemen itxaso baztarrean naiz etxo honek oztu egiten du, bukerako. Ederki, eskerrik asko, ondo bizi eta bihar arte.